Kaixo nere supertxiki eta superfamilia zemu zaudete. Goazen orain azaltzea jolasaren onurak, bai? Eta bere emozioen kudeaketan nola lan egiten duten modu eder batean. Goazen joko librearekin, estrukturatu ezaguna, edo joku simbolikoarekin. Adibidez, joko libreak umearen iniziatiba eta sormena bultzatzen du. Baita ere autorregulazio hori lantzen da autoestima eta arazoen konponketa. Gero, bere barne mundua isladatzen du. Gero, ze onura dauzkan? Askatasuna, adierazteko gaitasuna edo bere inguruarekiko kontrola. Joko simbolikoa ederra ere bai. Aurrak zer egiten du? Bere egoera errealak edo irudimenezkoak isladatu. Emozioak eta bizipenak integratu egiten ditu, eta hor zer lantzen ditu, traumak, beldurrak edo barne tentsioiek. Adibidez, jolastea medikutara, superheroietara, irakasletara, orduan ze onura emozionala dauzkan? Emozioen ulermena eta garapena, eta esperientzia horiek hobeto ulertzea. Beraz, hauek kudeatuz, gure seme-alabekin ederki pasa bakarrik ez onurak edukiko ditugu. Benga, ekin jokoari!